Berekin daramatzagun asteetan Judas denetik egiten ikusi dugu. Denetik egiten bai, denetik lana izan ezik. Beginen atzerritar batentzako lana bilatzea ez da lan erraza. Pentsazazue, igeltzero ibili naiz. Ez dela lanean aritu. Hortxe duzu, karrotxoa eskutan hartuta. Zeiru ditzen? Hemen duzue, zea, por lana. Baintzea, ingo dutzeo zer, ez? Makina bat ikusi ditugu Judas baino alferragoak bai. Hau, Pekinen hori, zea, eraikuntza lan asko dago. Eta, bueno, aukera politia indiate bete. Oraintxe esan duzuzuk egia. Beijingen beste toki batzuetan bezala. Bat lanean eta 3 begira ikusi ditugu. Ez altzuten bat txinatarrek langile fama. Zema ja? Oi, zema. Bidali egin dute gainera. 11 ikusteko jaio gara. Obretan lanian ibili naiz. Gorra da lan aurkitzea Txina, baina aurkitzen duzunean, ondo pasatzera. Olimpiadako instalazioetan ere lanean ibili naiz. Aspergarria iruditzen zait niri saskibaloi kantxako eserleku guztiak jartzea. Oma. Gainera, ez dirudi, habilidade handirik duenik. Mekaniko moduan aritu naiz. Motor horrek ez du soinu honik ateratzen. Akaso bide guztia bultzaka egin beharko dute. Mekaniko lana bestelakoaz dela pentsatzen nuen nik, ez dakit. Iride bekatuan erratza pasatzen aritu naiz. Hori da erratza pasatzea hori. Iride bekatua amaitzerako pasako dira bertatik dinastia pare bat. Hemen ere, lanetik botan naute. Eta lan guztietatik bidali naute. Eta lanik ez badut aurkitzen, hemendik bidaliko naute. Ea, bueno, lagun bat deituko diot. Ea, lan eskaintzen didan bere lantokian. Judasek bere kontaktu guztiak erabili beharko ditu. Lana egin nahi badu behintzat. Jesus, bai. Judas naiz, bai. Lanik gabe nago, eta, bueno, deitzen izun, jakiteko ea zuk planen bat daukazun niretzako. Oza, bai. Buah, mi esker, Mi esker, Gogo faltarik ez du. Ziur zer edo zer aurkituko duela.